Kaixo. Ongi etorri Batesten akademiara. Nire izena Bati da, eta zure laguntzailea izango naiz akademiako ikasgai guztietan. Prest zaude gauza pila bat ikasten hasteko? Goazen ba! Lehenengo ikasgaia nire lehen proiektua da, gure garapen plaka ordenagailura konektatzen, eta gure lehen programa eraikitzen eta exekutatzen ikasiko dugu. Ikasgai honetan, Batesten blokeka garatzeko tresna erabiltzen, eta garapen plakaren barneko leda kontrolatzen ikasiko dugu. Horretarako, material hauek beharko ditugu. ESP32 garapen plaka. Eta USB konexio kablea. Programarekin hasi aurretik, gauza interesgarri batzuk ikasiko ditugu. Ikasturte osoan, ESP32 izeneko txip batean oinarritutako garapen plaka bat erabiliko dugu. Txip horrek, naiz eta txikia izan, gauza asko egiteko aukera emango digu, ordenagailu txiki bat delako. Gailu horiei SOC esaten zaie, ingelesezko sigletatik System on a Chip edo txip bakarreko sistema. Horrela deitzen zaie ordenagailu baten osagai guztiak integratzen dituztelako. Mikroprozesadore bat, programak exekutatu eta kalkulu matematikoak egin ahal izateko. RAM memoria, exekutatu beharreko programak eta programa horiek behar dituzten datuak gordetzeko. Memoria ez segakorra, exekutatu beharreko programak eta elikadura deskonektatzean ezabatuko ez diren datuak gordetzeko. Sarrera eta irteera atakak, kanpoko gailuak konektatu ahal izateko, hala nola etengailuak, ledak, sentsoreak, motorrak eta beste gailu elektroniko konplexu batzuk. Eta Wi-Fi eta Bluetooth konektagarritasuna, gailua telefono mugikorrekin edo tabletekin konektatzeko, baita internetera konektatzeko ere. Horri guztiari esker, gure txipa programatu ondoren, ordenagailu batera konektatuta egon beharrik gabe funtzionatu ahal izango dugu. Beno, baina bada garaia lanari ekiteko, ezta? Gure lehen proiektua eraikiko dugu. Lehenik eta behin, Batesten garapen ingurunean sartu behar dugu. Sartu zure nabigatzailetik ide.batesten.io eta hasi saioa zure erabiltzailearekin eta pasaitzarekin. Oraindik erabiltzaile konturik ez baduzu, erregistra zaitezke. Saioa hasi ondoren, garapen ingurunea ikusi ahal izango duzu. Erdian lan eremua dago. Bertan, gure programa osatuko duten blokeak jarriko ditugu. Ezkerraldean, vertikalean, tresna kaxa dago. Bertan, hainbat bloke ditugu, lan eremura arrastaka eramanez, gure programak zer egitea nahi dugun adierazteko. Goiko aldean tresna barra dago, proiektu berri bat sortu eta exekutatzeko botoiekin. Gainera, hautatutako plaka ereduari, proiektuaren izenari eta uneko erabiltzailearen izenari buruzko informazioa agertzen da. Goiko ezkerreko izkinan 3 lerro horizontal dituen ikono bat dago, menu batera sartzeko aukera emango diguna. Menu horretatik, kudeatu ahal izango ditugu gordeta ditugun proiektuak. Gure lehenengo programan, gure garapen plakaren barneko leda piztu eta itzali egingo da segundoro. Plakak 2 LED ditu, gorri bat plaka piztuta dagoen bakoitzean argitzen dena, eta urdin bat kontrolatuko duguna. Lehenik eta behin, plaka gure ordenagailura konektatu behar dugu USB kablearekin. Konekta ezazu kablearen mutur txikia garapen plakaren konektorean. Ondoren, konektatu kablearen beste muturra zure ordenagailuko USB ataka libre batean. Egingo dugun programak itxura hau izango du. Gure programa guztiek 2 bloke nagusi izango dituzte. Lehenengoa konfigurazio blokea da. Haren barruan jartzen ditugun bloke guztiak behin bakarrik exekutatuko dira, gure programa hasi ondoren. Plaka konfiguratzeko eta programan erabiliko ditugun gailuak definitzeko balioko digu horrek. Bigarrena begizta nagusia da. Barruan jartzen duguna ordenean exekutatuko da, lehenengo bloketik hasi eta azkeneraino, eta gero berriro lehenengora itzuliz, hau behin eta berriz errepikatuz. Hemen definituko dugu gure programak zer egingo duen. Blokeak pausoz pauso jarriko ditugu. Lehenik, LED motako gailu bat definitu behar dugu. Horretarako, gailuen atalean klik egingo dugu, eta leda definitzeko bloke bat arrastatuko dugu lan eremuaren konfigurazio blokera. Ondoren, leda garapen plakaren GPIO2 pinera konektatuko dela adierazi behar dugu. Hori da barneko leda konektatuta dagoen pinaren izena.
Lehenik eta behin, bloke bat jarriko dugu leda pizteko. Gailuak sakatuko dugu, jarri led blokea hautatu eta begizta nagusira eramango dugu. Leda pizteko blokean 100 zehaztu behar dugu. Horrek esan nahi du 100% piztea. Leda piztu ondoren, segundo bat itxaron behar dugu. Itxaronaldi bat definitzeko, denboran klik egingo dugu, eta itxaron bloke bat arrastatuko dugu jarri berri dugunaren azpian. Segundo bat itxaron nahi dugunez, bat idatziko dugu, eta segundoak hautatuko ditugu blokearen zerrenda zabalgarrian. Hurrengoa leda itzaltzea izango da beste bloke bat jarriko dugu. Jarri led, baina orain balioa 0an utziko dugu. Azkenik, segundo bateko itxarote bloke berri bat gehitu behar dugu. Leda itzalita egon dadin begizta nagusia berriro hasi eta leda piztu aurretik. Gure programa amaitu dugu. Tresna barrako esekutatu botoia sakatu besterik ez zaigu geratzen, konpilatzeko eta gure gailura transferitzeko. Esekutatu sakatzen dugun lehen aldia bada, leiho bat agertuko zaigu. Eta bertan gure plaka konektatuta dagoen ordenagailuaren ataka hautatu beharko dugu. Hautatu eta konektatu sakatuko dugu. Une horretan, konpilazio prozesua hasiko da, hau da, blokeak gure gailuak ulertu eta esekutatu ditzakeen kodera itzultzea. Konpilatu ondoren, programa plakara transferitzen da eta esekutatzen hasten da. Dena ondo joan bada, ikusiko duzu garapen plakaren led burdina pizten eta itzaltzen hasten dela segundoro. Eta honaino lehen ikasgai hau. Espero dut gustatu izana. Gehiagorako gogoz geratu bazara, idatzizko bertsioari begiratu bat ematea gomendatzen dizut, xehetasun gehiagorekin azaltzen baitu hori guztia eta, gainera, ariketa gehigarriak dituzu ikasitakoa praktika dezazun. Ikasgai berri batean ikusiko dugu elkar. Laster arte!